Karmele film luzean buru belarri murgilduta dabil Asier Altuna Kixi zinemagile bergararra. Maiatzaren 31an grabaketak bukatuta, muntatze lanetan sartuta dabil orain eta herrira etxera egindako bisita batean batarte atera du gurera etortzeko ere. Asier Altuna, kaixo ongi etorri. Atzaldeon. Tira, duela hilabete pasatxo, bukatu zen ituzten esan moduan grabaketak, eta atxeden hartzeko beharra sentitu zenuen orduan. Aste intentsuak izan ziren, errekuperatu zara? Bai, bueno, izan da ez bakarri rodajia. Aurretik, nik uste dut, aurreko urte guztia beha prestaketa lanetan ibiliga, eta batez be urtarrietik, apriak 15 hortan hasi ginen arte rodatzen, izan da garai bat oso intentsua, ez? Batez be preparatiboak izan dira, garai bat oso gogorra eta exigentia, pelikula exigentia rodatu dugulako, ez? Garaikoa, musika asko dauka, horretik grabatutako musika asko, permisuak, egin dugu preparazio oso potentea. Eta horrek egin dugu, iritsira gara rodajera nahiko etxeko lanak ondo egin ja, eta egisa esan ondo pasadugu rodatzen, eta beti denborak ginen eta estutasunak egoten dira, baina berez gozatu indot, ez? Bai aktoriakin, baita eukidoten ekipo lagunak izateaz aparte oso profesional honekin, eta hori, oso gustora geratu nintzen materialakin, eta montatzen gabiz, eta ilusioakin eta goguakin pelikula txukun bat diteko. Hori da. Kirmen Uriberen elkarrekin esnatzeko ordua, eleberrian oinarritutako fikziozko film luzea da, Karmele. Ze ikusi zenuen Uriberen lan horretan, pantailan dira eramateko ideia sorrarazteko? Nik batez behik usen itxoan personajiak, ez? Ez bakarik Karmele dala gure protagonista, ez? Bere inguruan dauden personaje guztiak oso bere zixeak dia, azteko bere senarra Txomiletamendi, trompetista profesional bat zan, eta juntatzen danean Karmelekin aurretik mundu asko zagututakoa, New Yorken trompeta jotakoa, gero Parisen ere trompeta jotzen zebana, eta gurasuak ere, bere gurasuak zian oso pertsona potenteak, bere ama irakaslia zan, Errepublika garaian, aitxa abertzalia eta arrantzalia izatea zaparte baita barkuak ere eraikitze zituan, eta jente potentea, inguruan. Eta batez be, nik guztien eban zan persona guzti horrek, egoera oso komplikatuetan erabakiak hartzen hasieratik, ez? Eta Karmele berak, 21 urtekin gerra zibila iritsi zen herrira, eta kanporatuak izan ziren ondartik, eta hortik aurrera denbora guztian dago erabaki potoluak hartzen, ez? Hor Parisen, egon zen ere Soinkan, ezagutu zian Txomin, Letamendi eta Karmele Urresti hor ezagutu zian, baina gero bigarren gerrate mundialaz iritsi zen Parisera, juntzian erbestera berriz Venezuelara, bigarren erbestera. Eta hor, denbora guztian erabakiak eta oso potoluak erabakiak, ez? Eta ikusi noan liburu hortan zarela peripezia asko eta abentura pilo bat, eta nire lan izan da hori kentzea, porque geixegi zenen. Nik uste serie bat egiteko bezalako historia bat bizi izan zabela familia honek. Baina izan da, hori ez, nire lana pixkat, historia pixkat murriztu eta personajien bitxartez sentimenduak eta erlazio historia bat kontatzea, ez? Borroka eta duintasunari buruzko pelikula bat da, baina aldi berean kultura, musika eta artea zeharkatzen dituen bidaia bat ere bai, ez da? Bai, oso, batez be hor bai dago askatasunean sinisten dagoen pertsonai batzuk eta kultura erabiltzen dabe pixkat, garai hartan Agirre lehendakariaren ideia bezala, pixkate propaganda edo
kulturan bitarte zabaltzeko, Frankoren kolpe, estatu kolpeak, bihurtu zeban hori, ez? Injustizia ero, ez? Eta bueno, ideia horrekin pelikula guztian zehar dabiz burrukan eta burrukan askatasunaren atzetik, baina aldi berian bebai da, musika bidaia bat, abiatzen dana folkloretik, ez? Erosoinkako aktuaziatatik, gero jasa ere badago, Itxomin trompetista oso ona zalako eta Jote Zabalakan jasa gazte-gaztetatik. Eta, bueno, salsa ere badago, horre Venezuelan Txominek ere beste banda batean joten duelako. Eta bueno, bai, kultura, musika eta borroka, ez? Hori da jaina Txomin eta Mendiaren esaldi bat, ez? Kultura, musika eta borroka. Hori, ez? Bidai oso potentea, garaikoa, 1927an hasten da pelikulia eta bukatzen da 1957an. 10 urteko garai bat kontatzen da eta bueno, hor kontatu dut zuen, Gerra Zibila, erbestea, bigarren gerrate mundiala Parisa iristen, erbestea eta gero berriz bueltan ditaruraren kontrako burruka Bilbon, ez? Jone Lazpiur eta Eneko Sagardoi dira protagonistak, eurek ezurmamitzen dituzte Karmele Urresti eta Txomin Letamendi. Ibilbide luzeko aktoreak biak, zer moduz? Plazerra handia izan da eurekin lan egitea, ez? Suerte bat, benetan tokau da biak libre zeudela, ez da erreza gareak gaur egun, hainbeste ikusentzunezko grabatzen nahi dian momentu hortan, oso zaila da lotzea bai aktoreak eta baita ekipua be, nila 2023ko udaberrian lotu nitu nila danak. Lotu nituen, zeren urte bete lehenako espaitu zuzatzen, ez dago teknikorik, eta bueno, izan da plazera ondisa. Gero nabarmek duko nitzuzke bebai, Nagore Aranburu amaren papelean, Javier Barandiaran bere Carmen Aitaren papelean, eta bueno, gero horre dare ez dakitazio horu ezagazti, Gardokiren papera iten, Atxabaltarrak, Kepa Rasti bebai, Horti Dabil, eta beste hainbat, ez? Eta, bueno, lujo bat, ez? Bai aktoren aldetik eta tekniko aldetik, onda kriston girua rodajian. Eta oso lan politxa egin dugu, bai. Etxekoetara etorreta aipatu duzu, Kepa Errasti Atxabaltarra, izan ere Debagoienekoak ere, badira ez da lan honetan, Bergarakoren bat ere bai, kantuan ere jarri dituzu. Zer suposatzen du horre guztiak zuretzati inguruko ez hurbildut egotea? Gozatu bat, ez? Carlos Etxaniz, eta beste Bergataren ez goratzen Ibarra, ez? Abizena, izan ez dogoratzen, baina, bueno, izan da placer bat, ez? Nahaztu ditugu jende asko tartian, ez? Adibidez hori, ez, KUP taldekoak, horre tartean Carlos Etxaniz, eta, bueno, izan da gozatu bat eurekin lan egitea, ez, aurretik grabatu ginuan musika guztia, eta gero, bai KUP taldeko abeslariak eta baita Argiako dantzariak, pixkatere, soinka osatzen duten bitalde horiek, gero jarritu zuten figurante lanak egiten, ez, realitatea hola izan zalako, ez? Derbente, Parisen harrapatu zitun denak, eta jute zian, dana zoiazten igual Venezuelara, ez denak igual Venezuelara, baina asko ara juntzian, orduan, bueno, jarraitzen dabe gurekin, ez, pelikulan, bidia egiten, eta, bueno, izan da gozada bat, gaina zuzeneko kantuak entzutea, eta, bueno, hor alde horretatik, kriston lan egin dugu aurretik, bat ez be eskubidea lortzen, gero grabatzen eta atontzen, eta bueno, eta indogu, usteote, bueno, lan politxa eta hori gero eskartzen da, ez? Hor nabarmen duko neban bebai, Aitor Etxeberria musikoa, Gernikarra, eta bueno, indogu kriston lana elkarrekin, ez? Eta bueno, indogu ongeratxe jaku asko, baina, bai. Aipatu dituzu besteak beste Paris eta Caracas, horiek dira esate baterako bikote protagonistak bizitoki izandako tokietako bi, horiek irudikatzeko, Euskal Herrian enon egin dituzue grabaketak, nondik nora egin izan dute? Hori ezin dutxet, esan, bestela gero jungo da jendea ikusten, hombre, hori kontauze ban, hori hau dela, ez?
Bueno, esa imaginatzen zela gaur egunean, bueno, digitalen, ba, efektu digitalen laguntzakin eta zenba gauza indizken, ez? Eta, bueno, azkenean eretako ba, bai da importantia sinesgarria izatia, pertsonai horrek karakasen daudela zu sinistia, baina hori baino gehiago nik uste dut importantia da pertsonaiak, ez? Eta pertsonaiak bueno, daren kontestua, bueno, sinesgarria izatia nahikoa da. Berez, ez dut uste Caracasera, bueno, gaur egunean Caracas ikusi uste komplikatua dagoela, baina República Dominicanara egon ginean, gainera, guk pelikula hau dirua bilatzen eta urte asko eramate ditugu, eta Marian Davixo joan ginean República Dominicanera ikusteko hango koprodukzio aukerak eta bertako lokalizazio batzuk eta azdezea ikusten tokiak eta azdezea, han ere hainbat digital eta borratu eta gauza asko egin behar dituzu, ez? Eta, bueno, azkenean da pixka eta atmosfera sortzea eta personaiak egotia benetan sartuta eta batez behar ikuslea egontea sartuta pelikulan, porque ahí va a estar más beiratzen, ba hori, ze dekorau dian, ba nahiko pelikula kaskarra izango litzake. Hori guztia sinesgarri egitean dago gakoa. 2018an iragarri zenuen Carmele filma egiteko asmoa, 2024an ekin diezue grabaketei. Urte bexente pasabira tartean, ez dakite ohikoa den edo ohi baino gehiago izan diren eta zein izan den horren arrazoia, finantzaketa, beharrezko finantzaketa lortzea bera ere lan erreza edo nekeza izan den. Bueno, oso pelikula komplikatua da, presupuestoa oso ondixa da, eta hori lortzia ez da arreza, ez? Orduan, bai egon ga urte guztia horretan bilatzen finantziazioa, baina uste dut aldi berian, baitxa ibiligak idoia moldatzen denbora guztian, ez? Eta uste dut momentu politxian iritsikala rodajera, zeren okarra hoa izaten da, igual dirua bilao, baina darbende historia ez dagoela presto, haindik rodatzeko, ez? Eta alde horretati, bai, izan dira urte asko pasau ditxuguna, bueltaka dirua bilatzen, eta oso komplikatua izan da, eta, bueno, azken, bueno, lortu dugu finantziazioa azkenengo erabaki potoloak egon dianakoek kenkari fiskalak eta, bueno, entzun da eukiko dituzu, ez? Nola, bueno, finantziazio bide berri bat sortu da, indala gutxi, urte tardi edo, eta horrek eragin dau, pelikula hau derrepende, bum, martxan ipintzea. Hori egongo ez balitz, nik uste ez nagoela pelikula rodauko. Edo beste modu batera rodauko neba, meia seguro kondizio kaskarretan. Tira, esan duzu ez da, pelikula exigentia dela, ambizio handiko pelikula dela, etxeko lanak hori bai ondo eginda, iritsi zaretela grabaketetara, noizko estreinua? Ba, ez dakit, datorren urtean hori bai, guko oine, bueno, iagare, eramate ditugu bi aste tardi sartuta montaje gelan, eta gure intentzioa udazkenerako ero eukitzea korte bat, ez, irailean edo euki korte hon bat pelikulana, bai aprobetsatzeko zinemaldia erakusteko pelikula bai saltzaiei, festivalei eta beste hainbat interesatuen industriako jendiai. Eta gero datorren urtean, porque gero pelikulak ere postproduzioa handixa daka, bai soinu aldetik, musika, eta efektuak, ez? Txurrodatzen zu kale batia, baina gauza asko dare borratzeko hortik, ez? Garaikoa izateko, eta aparte efektua ditu, eta ez da erresa. Esan duzu pelikula honi buruz importantia izango dela, arrasto utziko du? No, importantia nik uste, bai, ez? Pelikula hau baita aldi berian da, memoria ariketa bat, niretako, ez dakit, nik uste denok jaso dugula, ez gure aurreko engandi, garai hortako historiak, ez, eta hau beste bat gehiago da, nik behintzat saiatu naiz, eta oso argi daukar, pelikula guztietan sartzen dutela, nire errealidade hori, ero jasotako errealidade hori, eta bai, importantia izango da, horre gertatzen dien gauza asko oso ezagunak ingo jakulako,
entzunak eta bueno, ba, gai asko jorratzen ditu, ez? Bai, errepresioa, erbestea, eta baita arrotasuna edo dignidadea, ez? Ba, bueno, igual momentuan ezin da buelta eman egoerari, baina bai, ba, gure oinordekoei ba, pixu hori edo bueno, ba, bintzete ba, memoria hori pasatzeko beharra eta bai, hoxe ez, beharra. Ez, bai. Eta, bada uneotan, eskuartean edo buruan gutxien ez duzune beste proiekturen bat? Ointxe da momentua. Beste kenkari eta... Momentu oso da pelikulak egiteko. Uste dut, daukagula kriston suertea, aldi berian dago saturazio antzerako bat, jende guztia rodatzen da, da, bueno, ba, pasada bat, ez zelako ematen dau, ez dakit, ba hori, jendea dana dago rodatzen, prestatzen, rodajeak alde guztietan ikusten dira, eta bueno, ba, ni ba euskal beste historia batzuk, eta ba, noski, ontxe da momentua, ba, mai gainean ipintzeko, finantziatzeko eta rodatzeko. Garai politari zarete bizitzen beraz. Bai, polita da, bai, bai. Ez dakit, igual jendea bukatuko da naskauta euskaltzina ez, porque gina euskaltzina da mundu, oza, jende guztia datorrena rodatzera, eta ez dakit zen ba, pelikula egingo dian. Arriskua beti, hainbeste pelikula egiten dianean, ba, bueno, alde batetik pelikula onak ateratzeko, ba, egiten dan enean, ba, kantidadian beti dago arriskua ateratzeko onak, eta gero, uste dago behar dala momentu bat, ba, aukerak, ba, igual sekula rodatu ez da banak aukera ditu rodatzeko, edo estankatua zenen proiektuak ere, de repente, ba, martxan ipintzeko aukera dare, osea, da aukera momentu bat. Bai. Tira ba, Asier Altuna, eskerrik asko, gurera bisitan etortzeagatik eta beste batera arte, zorte on. Hori da, eskerrik asko.